2006 urtearen hasieran nik nire buruari galdera asko egiten nizkion. Egiten nizkion galderak zer egiten ari nintzen nire bizitzan. Eta hor depresio batetan erori nintzen. Zulo beltzean, oso beltzean. Edozein persona horrelako gaixotasun batetik ateratzeko lehenengo gauza edo gauzarik garrantzitsuena da laguntza eskatzea. Gracias a todos mi equipo, porque si no, no estaría aquí seguro. 24 urte nituen eta Himalaiakin amesten nun. Amesten nun nik eta ingurukoak, ez da. Euskal Herrian jaiota eta mendiz inguratuta, 15 urtekin hasi ginen mendian, 16 urtekin Alpetara egin gendu paso, gero Andetara eta horrela. Eta behin horiek ezagututa, Himalaia eta goimendiak eta mendi handiak ezagutzeko grina eta gogoa zenun, ez da. Esatezun zer egongo da han 8.000ko batetan eta ze izango da Himalaia. Euskal Herriare berezia zan 80 markadan, espedizio asko egiten ziren Himalaiara, erreferenteak zenituen, Juanito, Inurrategi Anaiak, lehen espedizioa Everestea 80an, eta horrela, eta horiek zure erreferente zian. Orduan, haien urratsa jarraituta, mendia gustatzen zitzaigunai Himalaiarekin ameste genduen, abernoa joan ziren haiek eta horrela. Eta nik ustet, 24 urte nituenean eta Alpeak eta Andeak ezagututa, gure ametsa eta nera ametsa hori zen, ez, Himalaiara junda antzertzegoen ikustea. Garren urtean, Everestera igotzen naizenean, nire lehenengo 8.000koa, momentu horretan nik ez nuen pentsatzen 14.000koak egitea, urrut ikusten nituen, gaur egungo erronkak ikusten balin baituzu, eta orduan ikusten ziren erronkak zeharo desberdinak ziren. Orduan zan, ja 8.000ko bat egitea zan, lapera. Inorrek ez zuen pentsatzen 14.000ko bukatu nahi ginuzten. Nik uste, hankak lur gainean genituela, ez? Gertatzena, ni hor gurpil batean sartu nintzen, kanpotar askoekin eskalatzen, Alpetako jendearekin, italianoak eta abar, eta hauek esperientzia handia zaukaten da beraiekin, soka horretan espedizioak egiten joan nintzen. Eta batean, 7.000-8.000kokin topatu nintzen, ja eginak eta horrela, 14.000ko erronka hasten da, baino esate dizut, ja orduako 8.000-8.000ko eginen nituen. 2006 urtea ez nintzen Himalaiara jun, hor 2001-etik 2010 urtera artea 14.000koak bukatzen ditut, eta urtero bat edo 8.000koak egiten ditut, 2006 ezik, 2006 urtean ez nintzen jun Himalaiara, ez negoen nik ustet egoeran joateko Himalaiara, ez da. 2004 urtean, kabiko igoera izan genuen, handikan izoztekin bueltatu nintzen, 2005 superatu genuen eta berriz Nangapar batera joan ginen, baina 2006 urtearen hasieran nik nire buruari galdera asko egiten nizkion, ez da. Gu ez ginen profesionalak, gu ez ginen Himalaiara joan, espedizioak egin eta horrekin dirua irabazi eta horretaz bizi, ez da. Gu espedizioatari bueltatu eta hemen lanea edo jatetxera, edo bombero zana bomberoa, eta ni jatetxera bueltatzen nintzen, eta hor garai horretan 31 urte nituen, eta nire ingurunea bidatzen hasi nintzen, ez da. Eta ikusten nun, nire kuadrillako guztiak bizitza zeharo desberdina zaukatela, karrera eginda, ikasketa bukatu, lana bilatu, familia eduki, ezkonduta eta horrela. Eta ni ez negoen berdina egiten, ez da. Uste gizarteak pauta batzu jarrita ditula, dala ikasi ondoren lan eharra bilatu, gero etxea erosi, gero bikotea bilatu, ezkondu, umeak eta horrela, ez da. 31 urte nituenean, 2006 urtean, ni gizarteak exigitzen zuen bide horrekin ez neon bateratua. Zeharo kanpoan nengoen, Himalaian pasatzen dituen 6 hilabete, ez nituen mintil lagun fijorik eta hor depresio batetan eroni nintzen. Ez nituelako zenbait galderari erantzunak bilatzen, ez? Esaten du zer egiten ari naiz nire bizitzarekin. Honetaz ez da bizitza irabazten eta bizitza jokoan jartzen dut joaten naizen bakoitzean eta merezi dupena egiten ari naizen hori
Eta 2006 urtea gogorra izan zen. 4 hilabete ospital batetan pasan dituen, psikiatriko batetan, eta bueno, bidea bilatzen ez dela erresa izaten. Zulo beltza hortan egotea zaila da, ez? Jendeak ikusten zuen nola egon naiteken momentu batzuetan Himalaian eskalatzen edo Alpetan izotzeko ruta bat egiten, eta gero bueltatu etxera ez ohetik atera nahi, triste eta bueno, bizitzeko gogorik gabe, ez da. Beltza ikusten da dena, ez daukazu ezertako gogorik, ezertako, osea, berdin zaizu, inguruan pasatzen den guztia, eta eguneroko gauza sinpleenak egiteko kapaz ezea. Okerrena da, zulo beltzean zaudenean ez ezula ikusten nun dagona ateratzeko bide hori. Ez dezu ikusten, eta zaila da ingurukoak ere ikusaraztea zurin segi hemendik edo atera hortatik. Ez da, orduan, geroz eta zulo beltzarago sartzezea, eta iristen da momentu bat bizitzeko gogorik ez daukazula. Eta daukasun ansiedadea eta daukazun min hori, soluzio bakarra ikusten dezudenean zure buruaz beste egitea da. Horrelako gaixotasunak oraindik tabu bat jarraitzen duten izaten, ondoan dauzkazunak ez dia kapaz ikusteko norainako mina daukazun, eta zuk norberak ere ez daukazu nola esplikatu sufritzen ari zarena. Kuriosoa da, ez? Beraz, ze eredugarri, ez da, ze eredu handia da, kirolean, ez? Eta bestalde, nola ez dauzkagun beste mota bateko ereduak gizartean bertan. Anitza da, baina mainstreamean edo egunerokotasunean guri aurrean jartzen dizkiguten, ez? Aurrez aurre jartzen dizkiguten ereduak nahiko tradizionalak dira. Orduan, zure inguruan ikusten badezu adin konkretu batean, lagunak amatasuna, presio soziala ere badago horrekin, edo bikote harreman batean edo norbaitekin bizitzea, eta hortazat bizi direnak, eta benetan nik uste excepzionalak, hain pertsona onak izateko kirolean edo mendian, horrek exigitzen du etxetik kanpo egotea, beste baldintza batzutan entrenatzea, orduan kontrastea oso handia da. Benetan, nik uste azkenian gizarteak exigentzia batzu dauzkat, eta zuk ez badezu horiekin bat egiten, nik uste gehiago aldentzen zaitu horretatik, ez? Eta gehiago gerturatzen zaitu, seguraski, zuri ondo sentiarazten zaitu ingurunetik, mendia, kasu honetan. Jende askok galdetzen nau, ez da, hainbeste lagun galdu izan ondoren nola bueltatu dezakezu berriz mendira. Ez da erresa heriotzakin kudeatzea eta dolu hori eramatea, ez da. Mendia eta egiten duguna dolu hori hobeto eramateko area joan behar dugu berriro. Ulertezina gerta daiteke mendia maite dugun bezala maite ez duenarentzat, baina aizkenean gure bizitza da, ez da. Badakigu Himalaiara edo zein aktibitate egiten dugunean heriotza presente dago, inorrek ez du nahi pentsatu horretan, noski, espedizio B kanpamentu batetan heriotzaz ez da inoiz ez hitz egiten, baina badaukagu presente dago eta horri aurre egiten ikasi egin dugu etorri danean, baina ez da gure gustokoa eta inorrek ez du nahi istripu bat izan edo norbait galdu ingurunean, baina egia da gertatzen danean aurre egiten diogula, ez? Ulertzen dut ere jendeak esatea pasatatako gauza guztien ondoren nola bueltatzen zareten mendira, edo zergatik bueltatzen zareten mendira, ez? Eta bueltatzen gara gure bizitza dalako. Behar bada galdutako hoien gertuago sentitzen garelako. Ez da erresa, ez da ezer erresa,
baino nik beti gogoan daukat lagun baten aitak semea galdu ondoren gerturatu zitzaidan eta esan ziten Edurne, nik semea galdu dut, baino zuk zure bizitza jarraitu egin behar duzu eta mendian jarraitu behar duzu, ezta? Semea galdu duenak hoi esaten dizuenean ulertzen dituzu gauza asko, berak refleksio bat egiten egia da, hau da gure bizitza, eta seguronik gure lagun horrek hori nahiko zuen eta berdin egingo zuen ni ez baldin banegoke. Gaixotasunean eta depresioan sartzen naizenean lehenengo gauza mendia pentsatzen dut erruduna dela, ezta? Eramakiten bizi modua, nola egiten dituten gauzak, horrek egiten nauela besteen desberdin izatea eta berari ematen diot errua. Baina gero denborarekin inguruan dauzkaten jendeak, pertsonak, ikustearazten didate, mendia ez dela erruduna, baizik mendian ere bizitza dela eta bizitzaren bide hori jarraitzen baldin badut, zoriontsu izango naizela, ez? Momentu batetan hor dudak sartu ziren eta horretik esaten dut garrantzitsua izan dela ere nire bizitzan inguruan izan ditudan personak, lagunak, familia, baino espediziokideak, horiek ikusi arazi zidaten mendi hori, alde batea utzi nahi nuen mendi hori, seguronak nire egoeratik irten bidezala.